Kaixo egunon, orain Gazteizko irratian albistegia ikasbideako ikasleekin. Lehenengo klasetik etorri gara, gaurko saioa prestatzera. Aurkezleak Ainize eta Beñat izango gara. Zeri buruz hitz egingo dugu, Ainize? Egunon Beñat, gaur Gasteizen gertatu denari buruz arituko gara. Musika eskolara, Gazteinfora eta Okusera hurbildu gara, elkarrizketa batzuk grabatzera. Gure ikastola hobeto ezagutuko duzue, gainera ekintza kultural batzuen berri emango dizuegu. Egunero bezala, kalera irten gara inkesta batzuk egitera. Alabes eta Baskoniari buruz hitz egingo dugu, eta bukatzeko Iratzek eta Oianek biharko eguraldiaren iragarpena eskainiko digute. Besterik gabe astera goaz. Gazteok gizartearen ezaugarri garrantzitsu bat gara. Baina zein aukera ditugu, lakizue, galdera bat izanez gero, Gazteinfo bulegora jo dezakegu. Nahiar eta saioa bertara hurbildu dira, informazio gehiago lortzeko. Gaur ikasbideako ikasleak Gazteinfora joan gara. Neskutxekin hitz egin dugu, dokumentatzailea eta lana koordinatzen duena. Gazteinfo 1985 urtean sortu zen, eta bere eskaintza oso sakona da. Alde batetik lanari buruz, ikasketei buruz eta hezkuntzari buruzko informazioa ematen dute. Bestalde, udalekoak eta gazte bidaiak prestatzen dituzte, eta diru laguntza ere ematen dituzte ikasketak egiteko. Neskutx, azaldu digu zergatik gazteak etortzen dira. Gehien bat, diru laguntzen berri jasotzeko, ikasketak eta egiteko, eta atzerrira joateko praktikak egitera, eta holan. Eta baita bilatzen informazioa ikasketei buruz. Horiek dira gure gai garrantzitsuenak. Eta gero baita udako kanpainarako. Egunero 50 edoen pertsona joaten dira, baina lan gehiena internetez egiten da. Gazteinfo bulegoaren ordutegia hauxe da, goizeko 8:00 arratsaldeko ordubietara. Eta gazteekin jarraituko dugu. Gaur goizean kalera atera gara inkesta bat egitera, eta biztanleen iritziak ezagutzera. Bullyingari buruz galdetu diegu, entzungo dugu. Zuzer ez duzu egin behar dutela bullying jasatzen dutenak? Lehen eta behin informatu gurasoei, lagunei, irakasleei, hori lehenengo gauza, laguntza askatu. Zer gertatzen jatan esatia, bestiei kontziente araztia zer dauan, eta bintzat bilatzia albokuetan ere bai, apoio hori edo dan alakua. Ez da gindik ero horrek zehozetarako balixoko daban ere bai. Lehen esan eta beldurri gabe pentsatzen dutena esatea erasotzaileari. Orain datorkigun albistea ez da ona. Zoritxarrez Burlatan hildako emakumearen gorpua ez dute aurkitu. Ekaitzek informazio gehiago emango digu. Burlatan hildako emakumea bilatzeko lanei ekin diote berriro. Justizia eta barne kontseilariak adierazi duenez, urpekariak gaur uretan sartu eta ondora jaitsi dira. Badirudi atzo egun osoan aritu ziren txaluparekin eta ez zuten ezer aurkitu. Norez da gaixorik jarri azken bolada honetan izan dugun termometroarekin? Orain gripari buruzko albistea ekarri dugu, Aimarren eskutik. Egunon, Aimar. 1.000 biztanle 78,7 gripe kasu atzeman dituzte Osakidetzako profesionalek Gasteizen. Gripearen aurkako txertaketa konpainia luzatu dute, hain zuzen ere hilaren 31 arte. Gasteizen batez besteko adina ere eman dute, 76 urte hain zuzen ere. Teknologia berrien fanatiko alzara? Ikasbidea konpaini mugikor berria eskaintzen dizue. iPhone 10. Mugikor berri honek duen aplikazio bereziarekin egiten duzun deiak ez dituz ordaindu behar. Gainera, etxeko lanak egiten laguntzeko aplikazioa dauka. Bideodeiak holograma baten bidez egin ahalko dituzu. Distantziak neurtzeko metroa laser baten bidez neurtzen du. €50 truke zurea izango da. Animatu zaitezte. Eta erosi!
Bai fon, amar! Be happy. Don't worry, be happy. Nora jo dezakegu galdutako txakur bat kalean aurkituz gero? Okusen lan horretaz arduratzen dira, Ibaik eta Jonek gehiago sakonduko dute gaia. Dentzak kontsumo eta osasun sailari dagokio. Duela 20 piko urte sortu zen kontsumitzaile erantzuna ematiko. Hasieratik aldaketa batzuk izan ditu, bere funtzioetan eta egoitza ere aldatu izan behar du behin baino gehiagotan. Hor bertan, Juan Aranbururekin hitz egin dugu. Juani inspekzioak egitea gustatzen zaio. Bueno, ikuskeren abe, jender zara jentiari esaten, gauza batzuek ez dituela ondo egiten eta gauza batzu eskila daudela, erolako orduan batzutan badude ezino momentu batzuk, baina oroko horrean ez dukielako arazo hundirik eta nahiko ondo hartzen dute. Dezaken barruan atal batzuk daude, omik izenekoa, laborategia, txakurtegiak, beste batzuen artean. Horietan lan egiteko abeltzainak, erizainak eta ikuskariak dituzte langileen plantillan. Produktu ekologikoak geroz eta ezagunagoak dira. Enpresek gero eta gehiago hartzen dute kontuan produktu ekologikoak. Horregaitik, mintegi batzuk antolatu dituzte. Unasek gehiago kontatuko digu. Nekazaritza ekologikoko enpresen mintegia martxan jarriko dute 2017an. Proiektua Abetsukun kokatzen da, eta tokiko nekazaritza sustatzen du helburu. Gasteizek nekazaritza ekologikoa sustatzeko basaldea proiektua abian jarriko du. 11 lursail egongo dira. Lursail horiek nekazaritza ekologikoko proiektuak garatzen hasi nahi duten ekintzaileei daude zuzenduak. Basaldea proiektu honen bidez autoenplegua eta ekintzailetza sustatu nahi du udalak. Gainera nekazaritzan ari direnean adina gaztetzen lagunduko du, eta bertako produktu ekologikoren kontsumoa 5% gehitzea ahalbidetuko du hiriko ostalaritzan eta azken kontsumitzaileen artean. Datorren abenduaren 20an proiektuari buruzko jardunaldi informatiboa eskainiko dute Europa Biltzar Jauregian. Hala ere, produktu hauen prezioa altuagoa da, zergatiak galdetu diogu kalean aurkitu dugun jendeari. Zergatik uste duzu dagoela prezio aldetik hainbeste diferentzia produktu ekologikoen eta besteen artean? Produktu ekologikoak ekoizteko behar diren tresnak edo askoz garestiagoak direlako uste dut, ez nago ziur. Ekologikoak ez direnak, multinazionalak eta saltzen dituztela, dendandiak saltzen dituztela, supererraz lantzen dituztelako, eta horregatik askoz merkeagoak dira. Eta produktu ekologikoak nekazari txikiak lantzen dituzte, horregatik diru horiek lantzeko, produktu gutxi lantzeko, diru gehiago eskatu behar dute, ze bestela ez zuten ezer irabaziko. Ordaintzen baduzu kontzientea eta hori, pena merezi du, ezta? Gauza naturalago badago, suposatzen dut produktua daudela mimo pixkatekin zainduta daude eta hoxe. Korrika egitea gustoko duzu eta euskaraz hitz egitea, orain biak egiteko aukera aukiko duzu. Peiok informazio gehiago emango digu. Egun on Peio, korrika gertu daukagu, ezta? Heldu dira! Bai, martxoaren 30ean batzuk leloarekin 20. edizioak Otxandion emango ditu lehenengo urratsak. Egun berean Gasteizera ailegatuko da. Guraso elkarteak Gasteizen erositako kilometroan ikastola guztiak parte hartzeko aukera izango du. Ohi bezala, jubilatu berri den irakasle batek lekukoa hartuko du eta etapa guztietako 4 ikasleri pasako die kilometro osoa amaitu arte. Egun berean, ordutegi lektiboak korrika txikian egingo da. Aurten ikastolako ikasle guztiok parte hartuko dugu. Gonbidatzen zaituztegu Bob Marleyren omenez egingo den reggae partira. Hamabost talde desberdin joko dute reggae musika.
Gainera, Jamaikako produktu eta janari tipikoa dastatzeko aukera izango duzue. Mendizorrotzako futbol zelaian maiatzaren 11an ospatuko da. Goizeko 10:00 hurrengo egun sentitu arte. Kulturari buruz hitz egiteko momentua heldu zaigu. Paula musika eskolara bidali dugu, jarraian entzungo dugun albistea prestatzeko. Musika eskola duela 25 urte sortu zen. Musika tresna asko jotzen dira, adibidez, pianoa, gitarra, basua, bateria, gehien jotzen direnak piano eta gitarra dira. Gutxi gora behera 1600 ikasle daude. Rosik azaldu digu zer kontzertu motak dituzte. Antolatzen dira kontzertu batzuk urtean zehar, baina dira ikasleak, taldeak, adibidez, zu jotzen baduzu pianoa, ebaluazio bukatzen denean, hemen egiten da hori kontzertua eta doainik gainera. Musika eskolan ikasteko derrigorezkoa da musika tresna erostea, baina hasieran musika tresna batzuk hor aurkitu ditzakegu. Filme romantikoak gustoko aldituzu, orduan odei entzun. La La Land pelikula aurkeztuko digu eta. Oskar sariak otsailaren 26an banatuko dituzte. Atzo eguerdian jakinarazi dituzte izendapen guztiak. Eta filma gogokoena zein da argi utzi dute, La La Land. 14 ataletan garaile izateko aukera izango du. Eta modu horretan Titanicek beren garaian lortutako marka berdina du. Film honenaren saria irabazteko hautagaia izango da La La Land eta harekin batera Arrival. Eta orain agenda kulturala Jeltxu eta Mairekin. Hartu papera eta boligrafoa eta adi egon ekarri dizkiguten ekintza kulturalei. Hilaren 27an ostirala arratsaldean 19etan Lakuako korrika batzordearen aurkezpena egingo da. 3 hilabete eskas falta dira euskararen aldeko ekimen erraldoia ospatzeko. 20. korrika eta korrika kulturalaren aurkezpena Gasteizen izango da. Urtarrilaren 25ean. Urtarrilaren 28an Unier Karta Museoak basita gidatua egongo da. 15 garren mendetetik gaur egun arteko karten bilarearen inguruko ibilbidea eskaintzen du. Beti ere aurrentzako egokitu. Futbol eta saskibaloi zaleak pozik egongo dira. Aronek eta Hieraik ekarri diguten albistarekin. Aurrera bikote. Atzo Alabesek Mendizorrotzan Alkorkonen kontra berdindu zuen eta semifinaleko zozketan parte hartuko du. Heren egun Alabesek 86 urte bete zuen. Atzo Baskonia galdu zuen, Buesarenan Estrella Rojaren kontra. Gasteizko taldeak oso txarto jokatu zuen. 20 baloi galera egin zituen eta Estrella Rojak irabazi zuen 77-87. Partida oso garrantzitsua zen Baskoniarentzat galtzeak suposatu bai dio 3 postu jaitsi Euroligan. Bukatu baino lehen, zer nolako eguraldia izango dugu? Bihar, Oian eta Iratxe, txamarrak etxean utxia izango ditugu? Bihar goizaldean izotza eta belainoa edukiko dugu, -5 gradu minimo eta 2 gradu maksimorekin. Eguerdia datorren heinean eguzkia aterako da, baina temperaturak ez dira asko aldatuko. Agurainen inguruetan hotz gehiago nabarituko da, eta baliteke elurra jaustea. Arabako Errioxaldetik bero gehiago nabarituko da, baina prezipitazio askorekin. Arratsaldean lainoak berriro etorriko dira purka-purka, eta hotza ere nabaritzen joango gara. Gaualdeari begira hotz asko egingo du, -5 gradu inguru eta baliteke elurra edo izotza jaustea. Zuia inguruan izarrak ikusteko aukera izango dugu. Eguerdira arte lotu txamarrak ondo eta berotan gelditu etxean. Gaualdean ez galdu txamarrak eta irten izarrak ikustera.
Eskerrik asko gurekin egoteagatik, baino asko sentitu arren denbora bukatu zaigu. Egun ona pasa eta beste batera arte. Agur!